Desde hace décadas, las feministas vienen explicando que el control de la sexualidad y la capacidad reproductiva de las mujeres es uno de los instrumentos más poderosos que tiene el sistema para controlar nuestras vidas y nuestros cuerpos. Azken 30 urteetan mundu osoko 60 herrialdek baino gehiagok abortatzeko eskubidea bermatzeko legedia aldatu dute. Beste batzuetan berriz, abortua ia egoera guztietan debekatzen duten legeak daude. Omeren arabera, mundu osoan adin emankorrean dauden 750 milioi emakumek ez dute legezko aborturik eta abortu segururik. Emakume pobreek eta batez ere beltzek gehiago dira kondenatuen artean. Era berean, ez ditugu ahaztu munduan urtero abortu ez seguruen edota klandestinoen ondorioz hiltzen diren milaka emakumeak. Gaur egun, Latinoamerikako eta Karibeko 5 herrialdek debekatzen dute abortua, edozein egoeratan. El Salvador kasu larrienetako bat da. Bertan, abortatzen duten emakumeei 6 eta 50 urte arteko kartzela zigorrak ezartzen zaizkie. Azken 20 urteetan, 181 emakume inguru espetxeratu dituzte larrialde obstetrikoen ondorioz abortatzeagatik. Beatrizen kasua epaiaren zain dago orain giza eskubideen gorte interamerikarrean. Auzigaia den gizarte zibileko erakundeen lanari esker, kasu honek ordaina eman ahal izango dio bere familiari eta aurrera pausuak eman ahal izango ditu El Salvadorko eta eskualdeko emakumeen eskubideetan. Azken urteetan ere aurrerapen handiak izan dira. Olatu berdea Argentinara, Kolonbiara eta Mexikora iritsi dira. Hala ere adi egon behar dugu. Fundamentalismoek eta joera neokontzerbadoreek emakumeen gorputzen kontrola mantentzen jarraitzen dutelako. Bere diskurtsoetan eta praktiketan agertzen da eta lortutako eskubideak arriskuan jartzen dira. Eskubide hori aitortzeko mende bat baino gehiagoko borrokaren ondoren, Europa gehienak abortua babesten eta despenalizatzen duten legeak onartu dira. Eta aurten Frantzia, bere konstituzioan sartu duen munduko lehen herrialdea bihurtu da. Hala ere, oztopo batzuk daude oraindik. Itxaronaldiak edo nahitaezko aholkularitza esaterako, eta oztopo hoiek zaildu egiten dute haien praktika eta garapena. Lege mailan, Maltan eta Andorran abortua legez kanpokoa da oraindik. Eta Poloniak, Liechtensteinek eta Monakok oso kasu mugatuetan eta muturrekoetan bakarrik ikusten dute. Espainiako estatuan aurrerapen guztiak lortuta, oraindik ere zailtasun batzuk daude. Prozedura gehienak gune pribatuetan egiten dira, probintzia batzuetan ia ezinezkoa da zerbitzu horiek eskuratzea eta beste eskualde batzuetara lekualdatzea saihestezina da. Eta erkidego gehienek ez dute aplikatu osasun langileen kontzientzia eragozpenaren erregulazioa. Gainera, eskubideen aurkako diskurtzoak aldizka errepikatzen dira. Adibidez, Gallardonen 2012ko erreforma saiakera. Erakunde feministek dioten bezala adi egon behar dugu eta emakumeen eskubideen aurkako edozein mehatxuri erantzun behar diogu. Informatu eta ekin. Ezin izango dugu askatasunaz, herritartasunaz eta demokraziaz hitz egin. Emakumeok gure bizitzari buruz erabaki ezin badugu.